Mendigaten puntan gaur, balkontor baten egoteak emoten dagoan posadan. Gure aurrekoak be, antzinen txinekoak mendietan bizitzirean, mendiet bat egiten ebasan. Oin emoten dau, mendiet tradea direla. Erderaz badau esaten da, un terreno accidentado, menditzu erala esateko. Euskeraz, mendiet eta zientzia, mendiet bat egiten nahi. Baina, onaino etorteko, alegin egin behar izan dugu, batzu bostu batzu baino gehiago, seguro. Eta gorantza ez da berez bate. Borondatea eutin dugu, gane eutin dugu eta egin dugu. Eta hemen gau. Mendie, borondatea. Ona gatozela, lezko askotatik, esan ikusten tontorra, gaur gabira bereziki, ez egoen biztan. Eta alanda bez, egin dugu, gure markan gora egin dugu, eta ekin egin dugu. Gauze asko, ez dugu zikusten, baina horrek ez dugu desan, ez dugu. Mendie, borondatea, ekine. Honik iru berbok, berba bakarrean, batuko dugu zori. Eskue. Guretzat, horren beste esan gure dauen mendio honetan, gorroian, eskue justikatu dugu dezu hau. Esateko, barri hobe, gure borondatea, herri moduen, geure etorkizune ebaztea dala. Gure ekine, da barre barri. Hoi, eskine lana, ekine, ekine, justiko dugu. Gure esku dago bidea. Gure esku bidea. Apa!